Baina hori zuk izan duzune, eskotan asuntue. Bai. Eskota izetan zen beste gener bat. Gehiek izetan zirenean, barrio honek, barrio Elgezabalek, eta Basorzabal hartzekoa da, bi nartian, pekian, Leukariz, hemen Bilbainan lotzude, baina ermintzi bat San Lorenzo. San Lorenzo ermintzia. Eta horrego egoten zen, erremeri San Lorenzo egunean. Eta etxe den, jai esan izetan, jai, pista, esan guztia, mesara joan beharrekoa, baina, joaten ziren batzuk beha. Gero, atzaldetan joaten ziren, jentea, familiek, emeko goitakoak, astuagaz edo, pozarrakaz edo... Etzeko familigaz? Etzeko famili guztie, merindiagaz. Gazteriek, pagetauen, zagibet edo bi, ardau, eskota horre ezaten zakon, eskota. Baina, klaro, gero zer pasatzen zen, orduen egingo moduen ardau, eta jente, uso barikote zen, hainbeste esan edaten, ez da? Hainbeste esan edaten, eta, zagi bado, berantzat, eta venga, aparotxo, eta harta ingitxidan, eta gero golpeak diredan ezkedino, igual zei da sortziun mehatzean, eta haiketan maian zan, dunea inegarreta. Espetakuloa. Erromeri, gero. Musika bako erromeri. Erromeri, gero... Bai hemen, eta bai atxuri beriki den. Markaiden eta holan bere bai, ez da? Markaiden bere bai. Orduan, hausotako jenteak itxea honori, ez da? Zera da lekuen. Osea... Erromeri den lekuen. Erromeri den lekuen, baina barriuko, hango barriukoak pagetu den. Gazteriek, Bai, eta euren dirutik ordain dute orduan. Euren... Danantzako, ardau. Danantzako, osea, sari bete do bi do... Bai, egoten zana. Bai, ama nortzi urte edo, loron batetik gorantzako gaztea bakaz. Eta, ja, eskontuko zarrega da, aiperezpea. Gazteri horrek.